Nire enpresa Alerreal Food da, eta gaur egun esan bihot nire zerbitzu bi bloketan edo banantzen dizela. Alde batetik aholkularitza nutrizionala daukat, bai online eta presentzialki gaur egun Gernikako Geroa Osasun eta Errendimendu Zentru nabil. Gero bestalde, dibulgatzaile zientifikoa ere bana, eta hemen hainbat lan burutzeitsuaz, bai eguneroko postak sare sozialetan, artikuluak nire web horriko blogean, eta aurrez idatzi argitaratutako liburu edo kurtzoak hauen salmenta. Eta bukatzeko baita be, hitzaldi edo klase dinamikoak emoten nabil, eskualdeko ikastetxe, eskola edo kirol zentro ezberdinetan. Sarixan ingurun motivazio bat ez, azkenin motivazioa ezinbesteku da eguneroko tasun horretan, produktibitate altu hori edukitzeko, egunerokotasunin lan gustora itxeko. Motibaut egiz esan eta ore bat hemen egon eta sari hau jaso izena.